Hau da, aspalditik lantzen edo bueltaka dabilen proiektu bat, orain dela 20 bat urte, ez ni, beste batzuk hasi ziren Euskal Eskola Museoa eskatzen edo ikusirik premia zegoela, antzinako eskola materiala batzen joateko, gure memoria historikoa, pedagogia eta didaktika aldetik galtzen ari zela, eta zenbait agiri, liburu, eskolak eta liburu, tresna, eta bota egiten zirela eta penagarria zela hori da noi galtzean. Orduan, Eusko Ikaskuntzak berea egin zuen asmo hau eta aurkeztu zion proiektu bat Hezkuntza Sailari. Hezkuntza Sailari ondo iruditu zitzaion eta eman zion diru laguntza bat Eusko Ikaskuntzari. Eusko Ikaskuntza diru laguntza honekin egin zuena zan bekario bat kontratatu eta bekario honea hasi zan eskolaz eskola materialak batzen. Gero eten egin zen eta handik urte batzutara ostabe hasi zen. Eta horren izen da proiektu bat gorabera asko izan dituena. Baina tarte horretan beti zaletasuna izan duguno, joan izan gara enteratzen gauza askotaz, materialak gure kontuz batzen, eta Hezkuntza Sailak duen biltegi batetan gorte izan ditugu material horrek. Pentsatu genuen, aukera hona eskatzen zitzaigula Euskal Eskola Publikoaren jaiak, material hauek kanpora ateratzeko da erakusteko zer dagoen. Eta jentea benetan ikus dezala, honek proiektu honek merezi duen, ala ez. Horregaitik, da erakusketa hau. Eta beste alde batetik, jaiaren barruan, beste betegarri bat edo ikuskizunak edo jaiak ospatuko lukeen ekintza bat.